16. mendean Nafarroako erresumaren konkistak bitan zatitu zuen lurraldea. Mugalerroa marraztu zuen aro modernoa izeneko aldiaren hasieran. Urrengo bi mendeetan lerro hori are zehaztuagoa gelditu zen. Frantziak eta Espainiak Pirinioetan finkatu zuten. Euskaldunak ondorioz, nabarmenago agertu ziren erresuma bien menpeko eta mugapeko. Herritarrek ordea antzinako harremanak eta usadioak atxiki zituzten mugaldean. Lehen bezalaxe, beren haziendak auzo ibarretako larreetara eramaten jarraitu zuten, mendez mende gaur arte heldu den ohiturari eutsiz. Erresumek ezarritako oztopoak gaindituz, Baigorri, Erro, Garazi, Aezkoa eta beste bailara batzuetako abeltzainek, akordioak adostu zituzten bateko eta besteko herri lurrak erabiltzeko. Mugetan gaindi. Eta alaxe ere hizkuntza. Euskara, abil mundu guzira. Aldarri egin zuen Bernart Etxepare deituriko nafar batek euskarazko lehen liburuan. Menperatzeko aleginek 11. mendera eraman arren, Gaztela eta Aragoiko Fernando Katoliko erregeak 1512an abiatu zuen Nafarroako konkista militarra. Ordurako, hiru mende ziren Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba bereganatuak zituela Gaztelak. Lapurdi eta Zuberoa ere Frantziaren esku ziren jada. Bi hamarkadaz gatazka aldi odoltsua izan zen Nafarrek lurraldea berreskuratzeko egindako saioengatik. Lurralde zatiketaren ondorioz, hegoaldean konkistatzaileek estamentu politiko eta erlijioso guztietako Nafarrak ordezkatzeari ekin zioten. Iparraldean berriz, erresumak biziraun egin zuen, nabarmenki gutxiturik. 16. mendearen hasieran bestalde, Espainiako eta Frantziako erresumak sendotzeaz batera, administrazioaren egitura ere indartu zen. Herritarren eta mundu ofizialaren arteko arrakalak zabaltzen jarraitu zuen euskaldunen kaltetan. Hala ere, Joseba Agirre Azkuenaga Euskal Herriko Unibertsitateko Historia Katedradunak dioenez, artean etzegoen bereiztuta zein zen hizkuntza nagusia. Abokatuak eta eleiztarrak, eleizgizonak, bere karreran, hizkuntza bat baino gehiago. Euskara izatea oso garrantzitsua zen. Ibidez, 1512an be, Pamplonarako, Iruñarako, obispo elebiduna euskalduna eskatzen da. Zergatik, beharrezkoa zuelako. Iruñeko elizgizonen aldarrikapenak arrazoi bakar bati erantzuten zion. Euskal Herriko parte gehienean bezala, Nafarroa garaian euskara hizkuntza arrunta zen. Dakigularik, hura izan zen euskararen beharra aldarrikatu zen lehenengo aldia, eta konkistaren ondorioetako bat izan zen. Edonola ere, elizak kudeatzen zituen herri euskaldunak eta erdaldunak. Apaiz euskaldunak nora igorri jakiteko, inkesta egin zuen Nafarroan 1787an. Bertan, Baskongado bezala, alegia, euskaldun elebakarra,
Lauren eta 51 herri ageri ziren, gainerakoak 58 ziren, hizkuntzaren muga Tafalla aldean zegoelarik. Hala ere, aro modernoaren astapenetan jadanik, azaldu ziren aurreko mendeetan hasitako prozesuaren ondorioak. Gasteizen, Arabako hegoaldeko herri batzuetan eta Nafarroako hego eta ekialdeko beste batzuetan, euskaldun huts izatetik, gehiengo erdalduna izatera igarotzen hasiak ziren. Beñat Oiartzabal, euskaltzaina eta Iker Zentroko hizkuntzalaria da. Haren esanetan lurraldeok muga geografikoan egoteak edo Gasteizko goi klaseek Madrilgo koroarekin harreman gero eta estuagoak izateak eragin zuten besteak beste hizkuntza atzerakada honetan. Urrundik ikusirik espazioan gertatzen den fenomenoa da, uhin baten pare agertzen zaigu euskararen atzeratze hori, baina hurbilagotik ikusirik badiruri gizarte faktorek dutela hortan garrantzi handiena eta bereziki erdalduntze horrek hartzen du lehenik indar gizarte talde gorenetan eta hiriguneetan. Ura etzen ordea iparraldeko kasua. Iparraldean euskararen egoera franko egonkorra mantendu zen 20. mendera arte, Baionan salbu. Baiona beraz ez da euskal herrialde bat garai haietan. Hizkuntzaren aldetik hiri kaskoierazkoa da. Kaskoiera da hango mintzaira nagusia, naiz euskara ere erabiltzen den eta euskaldunak harat joiten diren. 16. mendean elizaren jarrerak ere bereiziko ditu iparraldea eta hegoaldea hizkuntzari dagokionez. Bai eta erdaren egoera desberdinek frantses eta espainol erresumetan. Espainiakoan gaztelako hizkuntza azkarki hasi zen nagusitzen erakundeetan. Espainian gaztererak oso goizik hartu zuen latinaren aintzinean, Frantzian frantsesak hartu ez zuen toki bat, indar bat. Bai administrazio munduan, bai elizaren munduan, bereziki Trentoko berrikuntza asko Espainian jadanik aintzinetik pixka bat eginak izan baitziren. Frantziako erresuman beraz, latina zen oraindik kultur eta erakundeen hizkuntza. Frantsesa, boterearen mintzoa izanagatik, herritarren gutxiengo batena baino etzen. Une hartantxe baina, errenazimentua izeneko aldi kulturalaren eraginpean hasi zen frantsesaren aldeko mugimendu eta politika. 1519an adibidez, administrazioaren testu guztiak frantsesez egitea agindu zuen erregeak. Giro honetan Bernat Etxepare erretore garaztarra ageri zaigu. Etxeparek euskarazko lehen liburua plazaratu zuen 1545an, Lingue Basconum Primitie. Hau da, euskaldunen mintzairaren astapenak. Erdaraz idazteak sor zitzakeen kalteak sumaturik, Etxepare lehenengoa izan zen hizkuntzaren normalizazioa aldarrikatzen. Euskara, Jalgiadi plazara. Batakit batzutan errana izan dela Etxepare zela erdi aroko mundu galdu baten oihartzuna edo olako zerbait. Ez, Etxepare da egiazki 16. mendeko bere garaiko eta gainera kultura gaietan oso orduko giroaren adierazpen bat, dudarik batere gabe. Etxeparek bazekien euskarazko lehen liburua egiten ari zela, baina etzen lehen aldia euskaraz idazten ari zela. Azpimarretzekoa da, Etxeparek jadanik bai grafiaren aldetik, bai euskararen beraren aldetik, bai ortografiaren aldetik, baduela maila bat, badela idatzizko tradizio bat mundu pribatuan garatua izan dena, eta beraz inprimategiko mundutik kanpo.
Horren adibide izan daiteke mende berean Juan Pere de Lazarraga arabarrak artzain novela bat, amodiozko olerkiak eta kantak bildu izana esku izkribu batera. Errenazimentuan bestalde, erreforma protestantea sortu zen Erromako elizaren aurka. Protestantismoa laguntza itzela izan zen Europan zenbait herri hizkuntzarentzat. Martin Luterok Biblia itzuli zuen grekotik alemanera 1534. Urtean. Modu honetan, aleman batuaren oinarria jarri zuen. Ordurako protestante edo hugonoteen mugimendua euskaldunen artean ere zabaltzen hasia zen. Protestante bihurturiko Albreteko Joana Nafarroako erreginak herritarren hizkuntzetara bultzatu zuen Bibliaren itzulpena. Hau da, euskarara eta biarnesera. Euskaraz Joanes Leizarraga Lapurtarra arduratu zen. Apaiz laguntzaile talde baten buru zelarik. Leizarragak lehenik eta behin, erlijio berria edatu nahian, indar berezia egin zuen euskara maisuk ibaliatzen gisa horretako itzulpen batean. Eta gero bigarrenik horik, egin behar du hori ahalaz eskualdun guzientzat. Erreiten du, eskualdun guzientzat eginen duela. Horrela idatzitako testua Ipar Euskal Herriko euskara bateratu bat egiteko lehenengo saioa izan zen. Euskarazko testuek bestalde irakurtzen zekien jendea eskatzen zuten. Horregatik, irakurketa euskaraz nola erakutsi behar zen ere azaldu zuen Leizarragak. Pentsa ditake harek lan hori egiten zuela, gero pentsatuz formatu behar ziren irakasle batzuek, baliatzen ahalko zituztela jendeeri ikasarazteko. Baina prozesu baten hastapena zen alderdi hortarik. Badakigu genera moldatu zituela zonbait gazte euskararen aldetik, baina igenauten borroka hori laster galdu zen eta horrek ez du zuen segidarik izan. Leitzarragaren Biblia laster izan zen bastertua, katolizismoa nagusitu zelako. Ondorioz, eredu bateratu bat sortzeko eta herritarrak alfabetatzeko asmo honek, ez zuen eraginik izan. 1589an, Nafarroako Enrique Hirugarrena, katolizismora bihurtu eta gero, Frantziako errege ere izendatu zuten. Parisek ongi merezi du meza bat, esan omen zuen. Amaseigarren mendean aurreko hiru mendeetan hasitako antolamendua finkatu zen zeharo. Irisare indartsu bat azaldu zen ekonomia azkunde baten baitan. Miren Egainagoia Euskara Katedradun Oiak azpimarratzen duenez bestalde, lehorreko garapen honekin batera itsasoak ere garrantzi ikaragarria hartu zuen. Bale ezkain, bakailauaren arrantza ere bilakatu zen arrantzaleen helburua. Bakailaua ekartzen zuten era askotan. Ekartzen zuten legorra, ekartzen zuten legorra tagatzatua, uretan eta ur gatzatuan, eta izen desberdinak jasotzen zituzten era hoiek, frantsesez esate baterako, euskaraz ez bakailaua deitu zaio, eta gainera izena eman zioten lurralde herri. Bakailaua, eta tierra de bakailau agertzen da mapetan. Arrantzaleen joan etorriek bere biziko eragina izan zuten Euskal Herriko kostaldean.
ikusten baldin baditugu kostako herri guziak, izugarrizko eliza handia daude. Eta horrek adierazten du, badagola hor diru sarrera bat. Gertatzen dana da, horiek ekartzen duten bakailaua sartzen da. Baina bale gantza, bale zeina, hori ez da sartzen honea. Saltzen dute Inglaterran eta saltzen dute Frantzian eta sartzen dute Holandan eta gara, hori ez da agertzen inun. Herri ugaritan topa daitezkeen armarriek eta harrilanduzko etxeetako atalburuek ere salatzen dute inon ageri ez den diru sarrera hori. Esate baterako oso esanguratsua da Zarautzen agertzen dana, oso erlibian da, letra gotikoekin eta bar. Bermeon dago bale izugarri bat. Baita Getarian, baita Miarritzen, Hondarribin, esan nahi du hor tradizio handi badagola. Iristen dana 16. mendeaino eta gehiago. Arrantzaleen presentzia hau Kanadako Ternuan eta Labradorren 11 testutan jaso zuten garaiko kronistek. Eta ez zioten jarduerari soilik erreparatu. Esteban Garibai historialariak esaterako, Ternuako biztanleen euskara ikasteko trebetasuna azpimarratu zuen konpendio historial liburu sortan. Pierre de Lange Lapurdiko inkisidore ankerra berriz, haratago joan zen. Horrek esaten du, eta gero beste batzuk ere bai, Kanadara joateko euskera jakin bertzela. Baina urrutira joan gabe ere gure axularrek esaten du, itzaurrean, euskera hitz egiten dela eta aipatzen ditu banan-banan 7 probintziak eta beste anitz lekutan. Nik nere buruari galdetzen diot, ia beste anitz lekuetan, ez ote den bihar, no? Zatik behar non iritsi da euskera gaur arte, edo zote diren lurralde haiek. Izan edo ez, bidaiotan harremanak finkatu ziren bertako herriekin, Inu eta Mikmakekin bereziki. Herritarrek besteak beste larruak trukatzen zituzten burdinazko tresnak eskuratzeko. 16. mendean hasitako trukeok, elkar ulertzeko hizketa modu berezia sortzea eragin zuten. Hizkera berezi hauei pidgin esaten diegu. Peter Baker Danimarkako Aarhus Unibertsitateko ikertzailea aditua dugu pidginetan. Euskaraz mintzatzera ere ausartzen den hizkuntzalari eta historialari honek sakonki aztertu du gure hizkuntzak aro modernoan Islandian eta Kanadan utzitako arrastoa. Pidgin is a language which develops when two populations meet who do not have a language in common. People were sailing to new worlds and new civilizations, and there they had to try and learn each other's language. And if the stay was only very short, of course this did not materialize. But when people would come back year by year or stay for a longer time, then a pidgin could develop. The most interesting ones are the Basque pidgins that have been that were spoken in the North Atlantic. One is documented in one of a number of Icelandic Basque word lists that were made in the early 1600s when the Basques frequented Newfoundland, and four lists of Basque Icelandic dictionaries have been preserved. The fourth one was actually contained several hundreds of words, also contains a number of sentences, and those are sentences in a pidginized form of Basque, with also few English words and a few Spanish words, but it's clear that this was a Basque pidgin spoken in Iceland in the early 1600s. This one of the senses, for you, malakisona. In Basque, you would probably say, su gisona chara sara, and not this, for you, malakisona. So that's an example of a pidgin Basque sentence from Iceland. All these thousands of Basques who came to Terra Nova in the 1500s and early 1600s, they
had developed very friendly relations with the native people, and the native people had also learned their language to some extent. It was not Basque, but it was a pidginized form of Basque mixed with their own language. There is language documentation from the early 1600s of the Mi'kmaq language, and you find words there like makia for a stick, kesona, that's a man, baskoa, that's a Basque, balia, that's a whale. So there is absolutely no doubt that there was a pidgin. When the French came later in the early 1600s, they encountered all those Basques there, and they wanted to use the land and also the resources. So they were not so happy with these quantities of Basque fishermen, whalers, and traders. At that time, they tried to get the Basques out. But on the other hand, they were able to better explore the land and settle, because the Basques had opened the country by having friendly relations with the local population, and that helped helped the French to establish a colony in Canada, which they called New France. But before that, there was actually already Nouvelle Biscaye, so new Basque country. You can find that on the maps from 1603. Hamaseigarren mendean arrantzaleek artean ez zuten garbi nolakoa zen Ternua. Uste zuten lurralde haiek uharte pila bat zirela. Mapetan beti Bakailau izena agertzen da, uharte mordo baten gainean. Mende ondarrean, Martin Doiartzabal nabigatzaile ziburutarrak Ternuako itsasbide liburua argitaratu zuen frantsesez. Urrengo mendean berriz, Donibane Lohizuneko Piarres Etxeberri armadoreak itsasoko nabigazionekoa plazaratu zuen. Oiartzabalena zehaztapen berri ez aberastuz eta euskarazko lehen liburu teknikoa sortuz. Ordurako kartografia eskola bat osaturik omen zen Lapurdin, eta bereziki Donibanen bertan. Mapak egitea zen helburu behinena. Oso mapa zehatzak. Ez zuten zerikusirik beste nabigatzaile batzuenekin. Nik ikusi ditut italianoak, frantsesak egindakoak, inglesak egindakoak, ez dute izenik ematen. Ez dakite zer dago nor. Eta hori, ba, oso gauza bitxia da, zatik de Etxeberrik egiten dituenean bere bi mapa eta idazten duenean bere manual navigazionekoa, bakar ematen du kosta guzia, xehetasun guziekin, ta izen pila bat hor agertzen dira euskal izen deitura gehienak. Hori izan bere sekretua, euskaldunen sekretua, osea bere altxorra. Ez zioten inorri kontatzen nundik ekartzen zuten ez balea, ez bakailua, ez ezer. Bestela ezin da ulertu. Arrantzan luzaro bakarrik ibili izanaren aztarna toponimian gelditu da. Arrantzaleek izenak eman zizkieten Ternuako eta Labradorreko lekuei. Etxeberrik ugari jaso zituen. Balea baia, portutxua, aingura txar, oporportu, barratxoa. Baina geroago, frantsesak, ingelesak eta azkenik kanadarrak anizateak nahiko desitxuratu du toponimia. Bestalde, euskaldunen eta bertakoen arteko harremanen beste lekuko bat, Basque deitura da. Gaur egun abizen hau zabaldurik dago Kanadan, bereziki amerindiarren artean. Basque, apellido indio bada. Esan nahi du noizbait nahastu egin dela, ba, hango emakume bat, bertako hemengo arrantzale batekin, eta Basque jarri diote deitura. Nik horiek ikusi ditut, etxe baten aurrean Basque, hori zan apellidoa. 17. mendeko bigarren partean izugarri murriztu ziren arrantzaleen bidaiak.
Ordurako baita ere ageri-agerikoa zen itsaso munduaren eragina lehorreko bizimoduaren arlo askotan. Lapurdiko idazleen testuak dira horren erakusgarri. Lapurtar idazle horiek, Materrek berak, Etxeberrik eta arrantzaleentzat idazten zuten. Erraiten dute, badituzte arrantzaleentzat hitz bereziak. Arrantzaleek liburu hori baliatuko dutenean, hola eta hola egin behar dute, eta holako gauzak badituzte. Hori desagertzen da, arrantzaleak ez dira gehiago aipatzen gero iparaldeko literaturan. Desagertzen dira. Eta, entzuten ere, arrantzaren garantzia ere gutitzen delako. Eta, klaro, ja, azkenekoa izan zen 1713an Utretxeko itunak utzi zituen kanpoan. Kontuan hartuta Frantziak galdu zuela momentu hartan ternua, inglesen eskutan galditu zala, Frantziako erregea zen Espainiako errege izango zanaren aitona eta firmatzen nahi izan nahi zuena eta gehiago bat ere kontuan hartu gabe euskaldunen interesak bestalde Madrili ez zitzaizkion inoiz inporta ere. Eta gelditzen dira euskaldunak ezin joanik. Hamazazpigarren mendean bada, Hego Amerikan izan ezik itsaso zabala muga bilakatu zitzaien euskaldunei. Lehorrean ere Frantziak eta Espainiak finkatutako muga berriek areago bereizi nahi zituzten euskaldunak. Bi erresumek, luzaro elkarren aurka borrokatu ondoren bakea adostu zuten 1649an Pirinioetako hitzarmenaren bidez. Ituna, Hendaia eta Irun artean dagoen Faisaienu artean sinatu zuten. Egun, oraindik bada lurzati nimino honi konpantzia deitzen dionik, alegia, konferentziaren irla. Eszenifikazio hartan, Pirinioetan ezarri zituzten mugak. Mugaldeko herri eta ibarretan aldiz, eguneroko bizimodua etzen gehiegi aldatu. Faseria izeneko akordioi esker, urtero, Nafarroako alde bateko haziendek muga zeharkatzen zuten beste aldeko larreetan bazkatzeko. Erresumak holan, esan zuten, hamendik ona Pirinioetan doa gure arteko muga. Baina menditar batentzako, bertako biztanleentzako, hartu omona, ba, beti bardin, edo nahiko berdintzu jarraitu zuten alkarren arteko ardumonak. Pirinioetan faseriak ere badaude. Hau da, baiada desberdinetakoen arteko azpiakordioak. Beraz, badago tratatu formala, eta gero badaude komunitateen arteko egunerokotasunean bideratzeko elkarren arteko hitzarmenak. Hizkuntza ere ageri zen bestalde mugetan gaindi. Muga teoriko erresuman artean bazegoen, baina baita ere komunitate bakar bat hizkuntzak sortzen duen solidaritate komunitario horien nabarmena. Benetako esiak hortaz, beste alor batzuetara hedatu ziren. Frantsesak eta batez ere gaztelerak luzaro zeramaten errotzen administrazio zibilean eta erlijiosoan. Euskaldunek gordinkiago egin zuten topo haiekin 17. mendean, hegoaldean batipat. Administrazioek onenean itzultzaileen bitartez gainditzen zuten komunikazio arazoa. Baina aldi berean hiztunenganako gutxiespena ere bultzatzen zuten. Interpretearen beharrak beren lurralde propioan arrotz bezala hartuak zirela erakusten baitzuen. Honi guztiari euskaraz aritzeko debekuak ere gehitu behar zaizkio. Mende honetan kasu, erdararen ezagutza derrigortu zen Bizkaiko batzarretan eta Arabako ermandadean.
Euskara baita ere erabiltzen da eskursiorako, adibidez. Debekatu egiten da Bizkaiko Batzar Nagusietan ba gaztelaniaz idazten irakurtzen ez dakien ordezkaria. Garai hartan idazten da irakurtzen gaztelaniaz, gaztelan bertan be, jende gutxik. Zekia. Hori izan sistema bat ba, eskursiora jotzeko. Erlijioaren eremuan bestetik, protestantismoaren kontrako giroan, Eliza Katolikoa dotrinaren ezagutza eskatzen hasi zen. Horretarako, iparraldean bereziki, herri hizkuntzak erabiltzeko deliberoa hartu eta dotrina herritarrek ulertzeko eran eman zedin agindu zuen. Egoera honek besteak beste bertako garapen literarioa albidetu zuen, euskara idatzi landu eta jasoa. Euskara literario klasikoa deitu dena sortuz. Donibane Lohizune eta Sara inguruan bildutako idazle multzo bat izan zen Lapurdiko Loraldi literarioaren erdigunea. Mugimendu honi Sarako eskola deitzen zaio. Halako bilkurarik izan ezpada ere, edo holako eskola antolaturik izan ezpada ere, ez da dudarik hor, gara jortan, ere eskolaraz ari ziren idazlek elgar ezautzen zutela, elgar laguntzen zutela, Eliza gizonen artean berizik izan giro eskualtzale hori, aski indartsua izan zen, bat, eskualdun berri batzu sogarazteko eta idatz arazteko, eta bigarrenekorik, Lapurditik kanpo ere beren eragina izaiteko. Haien artean Esteve Mater frantziar apaiz etorkina. Euskarazko lehenengo dotrina argitaratu zuen 1617an. Itzulpena izan gabe, prosaz egindako euskarazko lehen liburua. Hori harrigarria da, baina hola da. Eta gainera ikusten delarikaren liburua, jadanik Lapurtera klasikoaren ezaugarri guztiak ditu Materen liburuak. Ez da ondotik sortzen hori. Oinarriak hor dira. Harek aurkitzen du erdi mailako euskara horren oreka. Seguraski besteekin ikasia, dudarik bat ere gabe. Mater baina etzen izan euskara ikasi zuen bakarra. Frantziako Bourges hiritik etorritako beste elizgizun bat, Sylvain Pouvreur itzulpen lanak egite azkain hiztegi eta gramatika batean ere alegindu zen. Pouvreur gainera, harremanetan izan zen Arnaud Jenart zuberotarrarekin. Idazle eta bokatu honek, Sarako eskolaren eredutik kanpo jardunarren, olerkiak ondu, esaera zaharren bilduma bat osatu, eta latinez, Euskal Herri osoko lehen historia kaleratu zuen. Notizia Utriuske Baskonie. Hala ere, Sarako eskolako idazle guztien artean bat nabarmendu zen. Pedro Agerre Azpilkueta, Urdazubiko Axularrenean jaioa. Axularrek 1643an argitaratu zuen gure literaturaren klasikoa den Gero liburua. Bertan, Axularrek euskara kultura idatzitik at gelditzeak zituen ondorioak garbi ikusi zituen. Orai badirudi euskarak alke dela. Arrotz dela ez dela jendartean ausart, entregu, bitore eta ez trebe. Zeren are bere herrikoen artean ere ezpaitakite batzuek nola eskriba eta ez nola irakur. Izan ere, herritarren ahozko hizkuntza aldaera literario bilakatzea eta ondorioz normalizatzea ere baziren idazle hauen asmoak. 17. mende bukaerarako baina baldintza soziolinguistikoak aldatzen hasiak ziren. Emeki emeki, Lapurdin loratutako mugimendua itzaltzen joan zen. Sarako eskolak arrasto sakona utzi zuen.
idazteko erabat finkatu eta zabaldu baitzuen herritarren artean. Horren testigantza hurbila garaiko familia gutunek eskaini digute mende erdi geroxeago. 1757an Ledofen itsasontzia Baionako portutik abiatu zen Kanadarantz. Ontziak euskarazko 70 bat gutun zeramazkien Luiburgeko euskaldunei. Hor ikusten da, badiela, herriko jendeak berriak emaiteko, familiaren berri emaiteko eta hola, eskuara hein batean ikasia dutena, idazteko maneran, eran nahi dut, formulario bat dutenak, agurtzeko, berrien emaiteko, eta badela hor eskuara landu bat, tradizio bat, eta hori horren oinarria dudarik gabe, hor aurkitzen da, mazazpigarren mendeko laportar horien lanetan. Egiazki gisa horretako gutun trukeak izateko, uste baino herritar gehiagok jakin behar zuen euskaraz irakurtzen eta idazten. Euskaldunen alfabetatzean, bere xumean, zer ikusteko handia izan zuten 17. mendean sortutako eta batez ere 18. mendean edatutako herrietako eskola txipiek. Ororen eskolak deituak. Ororen eskolak gehien bat, elizak bultzatu zituen. Haren babesean eta begiradapean zeuden hasiera batean behintzat. Lehen helburua kristau doktrina ikasaraztea bazen ere, eskolatze herrikoi honetan normalki hiru gaitasun oinarrizko lantzen ziren: irakurtzekoa, idaztekoa eta zenbatzekoa. Gure eskuetara bi eskola liburu heldu dira. Bata 18. mende bukaerako instrukzionea gazteriarentzat 24 orrialdekoa. Bestea Iduriz Azparneko eskola bateko neskentzat atondutako liburuxka. Instrukzioneko horrietan, erlijio azkain, historia, fisika, Greziako mitologia eta geografia ere badira. Aspaldiko sistema pedagogikoa erabilita, galdera erantzunak. Uste nuen, iguzkia itsasoan etzaten zela. Iguzkiak beti argitzen du, etzaten da guretzat, eran ahita ikustetik gelitzen girela. Baina denbora berean, jaikitzen da Amerikako populuentzat. Egan nahi da bere aldian, araren ikusten hasten direla. Bada zaharrek ez zuten Amerika ezagutzen. Ezakiten luja biribila dela, eta inguruna guzian abitatua dela. Eskoletan liburugintzarako jauzia egina zuen komunitateak bazituen eraberean beste bide batzuk herriaren sormena plazaratzeko. Horiek ziren koplak eta bertsoak, garai horietan guzietan bizi zirenak, horren aztarna guti gelditu bazaigu ere, eta baziren antzerkiak. Jende xeak bada herri antzerkia baliatzen zuen nadierazpide gisa. Horren adibidea dira besteak beste gaur arte heldu diren pastoralak. Espainiako erregea ondorengorik gabe hil izanak sortutako gerraren ondorioz, 18. mendearen hasieran Utrejeko itunak berriro marraztu zuen Europako mapa. Muga berriak ezarri ziren. Erresuma askoren arteko hitzarmen honetan bereziki Ingalaterra irten zen garaile, eta aldiz Frantzia eta Espainia galtzaile. Erresuma biok kanpoan ahulago izan arren barnean egunetik egunera indar handiagoa zeukaten, eta besteak beste, beren mintzairen aldeko politika zorrotzagoa jarri zuten martxan. Erresumak ere, 18. mendean, gero eta sendoagoak dira, korteak agintzen du.
eta burokrazia administratiboa sendotu egiten da. Eta orduan, ba, euren agindokular arazteko, nahi izango dute, hizkuntza franko bat, komunikazioako hizkuntza tresna bat. Espainian, mendearen bigarren partean, argitalpenetan, eskoletan eta administrazioan, erdara bakarrik erabiltzeko xedapenak eman ziren. Nafarroan esaterako, auzi zibil eta religiosoetan lekukoen adierazpenak hartzen zituzten komisarioei, euskara azterketa egiteari utzi zioten 1765. urtean. Herrialde honetan bereziki, erdararen aldeko politikak guzti zigatu zuen gizartearen trinkotasuna, hautsi, mintzaira azkarki ordezkatzeko giroa sortuz urrengo mendean. Egoera honi aurre egin nahian, han eta hemen euskararen defendatzaileak eta goresleak plazaratu ziren. Hala nola Joanes Etxeberri Sarakoa, Martin Arriet, Agustin Kardaberaz eta batez ere Manuel Larramendi. Larramendik egiten du haustura bat, sortzen du haustura bat. Lehenago izan dira euskararen apologia egina izan zuten autoreak. Gehienetan beren apologia zen erraitia euskara oso zaharra zela. Baina hizkuntza bezala, haren erabilgarritasuna eta haren izaera etzen ongi finkatua. Eta baziren iduriz dudak hortaz. Eta hor, Larramendik eginen du gaitzeko lana gauza horien edo ustekeria horien gainditzeko. Mintzairaren defentsarako lanezkain, Larramendik izenburu zeharo argigarria duen gramatika karrikaratu zuen. El imposible vencido. Ezina, ekinez egina. Kardaberazek geroago beste liburu bat atera zuen. Euskararen berri onak. Bertan jakinarazi zigun ordurako eskoletan sortija, sinal, azote eta kastiguekin eragotzi nahi zutela euskara. Mendea bukatzerako iraultza piztu zen Parisen 1789. Parisko legebiltzar berriak lege bakarra inposatu nahi zuen estatuan. Ondorioz, Lapurdi, Baxenafarroa eta Zuberoako legedi propioa desagerrarazi zuten. Biarnorekin bildurik Frantziako departamendu bihurtuz orain arte. Bestalde, hizkuntza eta identitate bakarraren aldeko politika sendoa ere hasi zen. 1794an Bertrand Barrère frantses iraultzaileak hizkuntza nazionalaren ideia eraman zuen biltzarrera. Da hor hasten da orduan, zanez, bueno, estatu batean, estatu nazional batean hizkuntza bat egon behar du. Ta ideologia hori, ideologia berria da. Ordura arte hizkuntzak erabiltzen egiten ziren, baina ez bata bestearen kontra da hor, bat azten da aginte politiko guztiarekin, beste guztien kontra, askatasunaren izenean. Jakina, frantsesa da askatasunaren hizkuntza. Beste guztiak, alemana, italiano, zorgitze egiten ziren baita ere frantzian, patua guztiak, da, angaskuineraz eta beste guztiak, frantsesaz diren guztiak, republikaren aurkakoak. Euskara zaku berean zegoen. Barrerrek tarbekoa izanik ondo ezagutzen zituen euskaldunak. Eta esaten duz, euskaldunak benetan herri independiente izan dira, despotismo guztien kontra borrukatu dute, benetan jatorrak eta gogoratzeko herri bat dira euskaldunak. Gainera, fronteran iraultzaren aldeko republikano dira, baina tartean apaisa daude. Apaisa fanatismo eragiten dute. Eta erabiltzen dute euskera, herria fanatizatzeko. Errepublika berriak bada, herri mintzairen suntxipenerako politikari ekin zion, gaur egun oraindik indarrean dagoena. Askatasunaren izenean, euskal hiztunak mutu gelditzen dira. Jende asko monolingua zan ere bai. Dameretzi garramendean, dagoi garramendean, dogeta bat garramendean, ideologia horrek
indartzu segitzen du, bi mende igaro arren. Da, Espainian ere, horren hildoan, horren dinamika beretsuan, ideologia hori hartuz edo indartuz joango da. Da, 19. mendean, gaztelaniaren ala behar botasuna eta hori asinoa gero eta nabarmen hau izango da. Aro modernoaren ondarrean, hiztuna nola isilarazi bilatu zuten. Hizkuntza nola bilakarazi mugapeko. Hala ere, trabak traba, euskarak aski tinko irauntzuen ordurarte lurralde gehienean. Nafarroako erdialdean adibidez, horixka kolorea nagusi den hortzimuga zabaletako eremuetan, euskararen marra ia etzen mugitu azken mendeetan. Paisaia berde, eze eta baserri isolatutik urrun, Artaxoa herri euskaldunen mugan ageri zen Elizak 16. mendean egindako zerrendan. Bi mende geroago, alaxe segitzen zuen. Herriko aferak eta auziak konpontzeko, 1780ean bigarren idazkari baten premian izan ziren Artaxoan. Udalak, alkatea buru, Rafael de Ororbia izendatua izan zedin eskatu zuen. Eskaeran, eguneroko mintzairaren berri ematen digun arrazoia, garbi azaldu zuen. El enunciado Ororbia, natural de esta referida villa, posee la lengua vascongada, que es la que comúnmente se usa en la misma. Euskal komunitateak urrengo mendean gauzatuko zen atzerakada azkar eta handienaren bezperan, bizirik jarraitzeko nahia erakusten zuen. Mugetan gaindi.